gaude. Lehenik programa zertan nikoan jakin nahiko duzue ez da? Entzun. Ikusten duzenez, 3 botei dituzue. A, B eta C. Guk galderak egingo ditugu. Erantzuna baldin badakizue, dagokion boteia zanpatu. Gure ordenagailuak asmatu duzuen izena emango digu. Eta gure azkapatal diren horretako batek erantzunak emango ditugu. Eta programari hasiera emateko honen gure bi azkapatal. Baina nola izan daiteke aurkezle neskatzen hori eta Serafin listo usteko hori? Bai, oraingoan arrazoia duzu, neuk ere hobeto egingo dinan zurin edelako hori baino. Bai, horixe. Ignacio, gelditzen aitzak beste txikleren bat? Bai, arrezan, ondoztanan eta laurak eskidan dezta, azkena ere urrianagatik. Bueno, pausaldi txiki honen ondoren hastera gai. Nik 3 erantzun emango ditut. Dagokion boteia zanpatu behar duzue. Bai, gizon, aditu dinago eta orain botazak aurreneko galdera. Ea lehenengo galdera. Nor zen Hesiodo? A. Donostian auzoan dagoen preiskuneko kamareroa. B. Poeta idazle gretu begiuker handi uste bat. Ala C. Austriako kanguru domatzailea. Denbora! Zer moduz da dena iratxe? Iratxe! Zer? Bai, dena ondo doa. Hona hemen bigarren galdera. Nongoak zeintzen Sanson? A. Sanson Jan. B. Sanson Jan. Ala C. Sanson. Denbora. Serafin, denbora! Esaten digutenez denbora agortu egin da. Hauek dira galderak ondo erantzun dituzten 20 lagunen izenak. Iratxe, galderak mesedez. Iratxe, mesedez. Bai, anoa. Esna zaitez alperentzioa. Atzo gauean baitz bergaita gautzer, Ez hasi horrela, publikoa begira dugu eta. Iso biok, programa guztiak akustuko duzu eta. Erantzuna jasota daude. Hona hemen urreko galdera. Nongoak zen Taso Bernardo? A. Italiara. B. Okiara. Ala C. Frantziara. Denbora. Serafin, denbora!
Galdera hau ez du inorrek asmatu. Hurrengo galdera asmatzen duenak berarentzako dira 10 milioiak. Erne, Lourdes buruan duena zer da?